Kondairak dio, 1468 urtean, sasi artean zegoen Ama Birjinaren irudi bat aurkitu zuela Rodrigo Baltzategi artzain gazteak. Hau ikustean, arantzan zu oihukatu zuen. Eta hortik dator gaur egongo santutegia eta bere izena. Gaurko saioan, Arantzazu eta bere txokoak eta historiak ikertzen ibiliko gara. Nahiz eta asko pentsatu, Arantzazu soilik santutegia dela, beste txoko eta historia asko gordetzen dituen Euskal Herriko txokoetako bada. Jarri eroso eta etorri gurekin bidaia honetan. Gaur, gure txoko txiki honetan, Arantzazu. Arantzazu, Oñatitik 10 kilometro eskasera dago. 750 metroko altitudarekin Urbiako zelaien azpian kokatzen da. Santutegiaren eraikinaren azpian, haranaren ondoan galtzen diren amildegi eta zulo, mendi arrokatsu eta ibai txikiak aurki ditzakegu. Bertan, batek egiten duten hainbat mendilerro ere badaude. Elgea mendilerroa, Aizgorri mendilerroa eta Loina mendigunea. Arantzazuko lekurik ezagunetarikoa santutegia bera da. Rodrigo Baltzategik Ama Birjinaren irudia aurkitu eta gero, hasi ziren erromesak iristen. Eta horregatik kapera txiki bat sortu zuten. Eta fraile frantziskotarrak hasi ziren kaperataz arduratzen. 1845 berriro hasi ziren eraikitze lanak. Baina benetako aldaketa 1918 etorri zen. Aita santuak Arantzazuko Ama Birjina Gipuzkoako zaindari izendatu zuen. Eta gerra zibilaren ostean, Arantzazuko santutegiak lehiaketa bat antolatu zuen arkitekto eta artista ezberdinekin. Eta honekin batera talde bat sortu zuten. Talde honen artean, Eduardo Txillida, Xabier Álvarez de Ulate, Jorge Oteiza eta beste hainbat aurki ditzakegu. Elizako absidea apostuluak Jorge Oteizarenak dira. Sarrerako ateak ez bestalde Eduardo Txillidarenak dira. Kriptako margolanak Barrenetxearenak dira. Eta beirateak Xabier Álvarez de Ulaterenak. Arantzazuk beste hainbat toki ere gordetzen ditu. Eta horien artean Euskal Herriko lanbide zaharrenetako baten eskola aurki dezakegu. Artzai eskola zuzen ere. Gomiztegi Artzai eskolak urteak daramatza artzain berriak ezten. Eta horretarako arkitektura modernoko, teknologia modernoa ezartzen du artzaintza modernora egokitzeko. Gu bertan izan ginen. Bueno, ni Ane naiz, Ane Gartziendia, artzain eskolako formazio koordinatzailea, esango nuke. Gomiztegi da Arantzozo auzoan dagoen baserri bat, 1953an frantziskotarrek erosi zutena. Hori da, hasiera bat Gomiztegi baserria bea da. Baserri hortan, frantziskotarrak bizi izan du dira urte askoz, eta hasiera batean izan zituzten ardi batzu, baina baita behiek, oilok, txerri guzti hori, batez ere ukitzeko janaria, seminarioan, orduan Arantzazun zegoen jende mordo horrentzako. Urten poderioz, ja 80. urte hoitan bueltan, etzion ja horren beste seminaristarik eta horren beste jenderik goien, orduan egin zutena izan zen, ardi hartalde bat areagotua onditu, eta zizien ja gazta egiten, esne hori, dana gaztaian pasatzen. Guzti hau frantziskotarrek. Eta gero ja 1987 urtean, halako koiuntura bat eman zen, eta ikusi zen formakuntza beharrare bat zegoela, erleboa segial izateko, eta frantziskotarren eskutik eta aziren finantziazioakin sortzen da artzain eskolako lehen edizioa. Hortartean, 2006 urtean, frantziskotarrek ere aktibitatea uzten dute, utzi behar dute, orduan sortzen da langileen arteko kooperatiba txiki bat, Gomiztegi kooperatiba txikia, eta langile hauek sortzen dute kooperatiba kudeatzeko hartaldea, gaztandegia eta formakuntza ere. Helburua da jarraitu dezala, artzantzak,
eta hartzai berriak ere egokitu ditezen galdu gabe funtsa, ez? Hartzantzan Euskal Herriko edo latxa sistema honen funtsa galdu gabe, hori egokitu daitezen denbora berritara, horregontzian urte batzu non eman zien aldaketa desente, ez? Baita ere, jesteko makinak hasten die, hasten da, beste sistema bat hasten da. Formakuntza hori ziurtatzeko o laguntzeko ere bai erlebo hori mantendu da den. Badago jendeak nahi duna hau bere ogibide bezala egin. Baino egia esan nahiko beraka dijo. Ez da egoera errex bat, ez da egoera errexa. Eta naiz eta jendea egon, gehiago dira utzen duten aktibitatea hartu edo seitzen duten baino. Ari eta bildotx eta guztira, laren buelta hortan, bai. Hemen ez daude danak, bestatzu kanpoan daude, guain ekarri ditugu menditik jetxe ditugu guantxe bertan batzuk, azta egiten du biunez behin. Eta horrela abuztuka egarte, abuztuan egiten dia antzutu da utzi jeizteaz, eta hori, harik botatzen zaizkie, berriro gelditzen dira ernai, eta buelta. Orduan, orain da, bolara lasai antxea esango genuke. Bai, eta hemen nahi batzu ikusi, torri, hau da kamara, bai, hemen ja, hau edia falta zezkigun gaztak saltzeko, eta hauek aguantatu behar digute, zetik Idiazabal gaztak, behar ditu 2 hilabeteko da esne gordinez eginda dago, bai? Denominazioan pliegoak esaten do, izan behar dula esne gordina, ardilatxa edo karrantzanana, Euskal Herriko belazetan eta naparron, bazkatutakoa. Behar ditugu 2 hilabete minimo kamaran egon behar dute, heltzen, saldo horretik. Orduan, karo, gu urtzarrien hasten baga, urtzarrila bukaran gaztaiken, martxo bukara arte ez dugu gazta berririk atatzen, orduan, hau da gelditzen zaiguna, eta honek aguantatu behar dugu martxora arte aldala, bai? Gazta gile pilo bat egia, kamarak dauzkate ustuta. Fetxa, hemen ukiezak ez du kaduzidadea 2 urtekoa dago jarrita, eta zuzen nahi, gero eta denbora gehiago, orduan da, heldutasun potenteagoa, zapore gehiago, baina egon daitezkan, pasak saldu da, urte batetik bestea saldu da. Eta hau edia, egiten dugu Idiazabal, baina gero batzuk egiteitugu molde handi batean, handixa deitzen dioguna, da 11 kiloko molde bat, orduan. Naiz eta esne berdine izan, esne gordine eta ardi berdinena, heldutasun prozesu hortan eta tamaina aldaketa horrek egiten du aroma desberdinak izatea eta pixkat bai. Nahi batzu jetxe gaitezke bera, baina dago pixka desmantelau, baina nahi izan ezkio pasa gaitezke horrea, bai. Zeina, hemen dikonko. Hau da jesteko makina, haure bai desmontauta dut. Hau da jesteko makina, haure bai, lastik jogun jeizten, badaukeu desmontauta, pezonerak eta kenduta, eta jorengo dugu garrik eta sakon bat egiten da. Baina hemen pasatzen diardik eunen bita, goizeko 6tan da iluntzeko 5:00 egunero. Ordu terdi zedola egoten geharri jezten hemen. Astelen astizken ostiral eta larun batetan, hor martxo bitarte arte, maso menos, dala esne gehien daukatenen, eta gero ja saiatzen gara astelen astizken da ostrialetan iken gazta. Baina hau da Kuba, hemen hortik ikustezu hortu beriatxo bat, hor tanketik jeizten da honea. Hemen akoplatzen dugu eta esnea honea jeizten da ja zuzenean, por gravedad. Hortun hemen iken dana da, Kuba hauek ere bai, hau leheno dana eskuz egiten zan, da zenbait tokitan oen diseitzen da, ez? Oain esku behar ditugu, baina hau dago mekanizatu ardun. Hasten da berotzen, hemen dauke sistema bat, hemen ura dauke, eta hasten da berotzen, eta hemen sartzen dizkigu paleta hauek, eta juten da esnea berotzen, aiatzen danean 31 gradutara botatzen ditugu gatzagiek, kuajoa, eta egiten da mamia, gero lirakin egiten dugu moztu, eta prozesua hemen ematen da, eta gero pasatzen dugu honea, eta gero hemen gaudenean, egiten dugu gatzura alde batea utzi, eta gaztara matoiakin, moldetan sartzen dugu, moldetatik gero jungo da salmuerara, hau dago, maintxun desastre da polipasto bat, hor egoten da ura gatzakin, baina ustuta dago, hor egoten da, eta gero hondik, eta hemen egoten die gaztak, oreon, azala pixkat egiten duten arte, eta ja behin azala egiten dutenean, pare bat egunetara, ja sartzen ditugu barrura, kamarara, eta da, kamara bat. Eta orain ja dauzkagu, hori azkenekoa dira, baina ditugu enbasatuak utzi, baina normalan hemen egoten dira torreak, ikustezu bakoitza dauke bere, hori atrazabilidantzako bakoitza bere zenbakia dauke, segunetan izan dan, badauka lote konkretua. Egoten dira, eta gero mantenimendu egin behar da kamarana, egunero volteatu behar dira gaztak, hasiera batean, lana badago. Eta kamaratan, bagotzen da temperatura eta ezetasuna kontrolatua. Espero dugu Artzain Eskola eta horrela Artzain Tabera ere urte askoan bizirik irautea. Arantzazura itzuliz, Arantzazuren inguruan hitz egiteko gaurkoan hemen gurekin Kimet Aldalor daukagu. Eguno, Kimet. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zeuri, etortzearren.
zer moduz? Ondo, justu egia zen. Bueno, etorren ez pixka kontatzea, Arantzazuko zenbait historio eta kuriositate eta handik handaudena Peio Zabalan igometrua eta... Balde zer dan Peio Zabalan igometrua? Eta idea ebez. Hemen ikustezun hau da instrumentu bat urrengo egunetako edo egun bertan iteun egualdia ikusteko. Eta hau da oin da zaldian higiakin, hola, da 10 gramo ez ditu pixatu, hola, kartulina txiki bat bezala. Eta da zaldian higiakin inda, ze esateu animaliak egualdia predezitziak ela, ze behaien higia tensatu ito omen da, segun segu aldin berdun. Eta digez, inbergo hau egualdi txarra gehiago tensatzea, eta orduan bere eskua hemen ikustezun bezala, hemen ari dela markatzen eurila ingola, tensatu itean ez, jarriko gehiago egualdi hobi ingon edo txarragoa. Eta gero baita ere, hemen pixka kuriosu da, txapela daka baita ere, eta egualdi txarraitean eskuakin batea, txapela gartzen zaio. Abitxotzea. Hori da. Eta hola, pixka... Peio Zabala da, Hori da, bea da. Eta bueno, gero baita ere pixka kontatu izue zenbait souvenir eta zenbait gauza saltzeituena Arantzazu bertan, bertako kontuk da kontatzen. Hau adibidez da, Arantzazuko egutegia sortutakoa 1957 urtea, ja badia urte bat. Eta hau saltzea tako moduko baten, eta bertan egun bakoitzan atzian, kuriosidadea jartzeula txiste edo historiotxo mouko bat, batzutan, parregarria eta beste batzutan ulertu ere ez da nahi. Eta hola, gero baita ere saltzeue bertan Arantzazuko aldizkaria, hau da hilabetean 25 euroko kuota ordainduta, dakazu hilabeteko aldizkaria. Eta honena harrigarria da 102 urte doala martxan, eta hori, bertan dazkazue Arantzazuko berriak eta zenbait histori kontatzen ditue. Eta hau alko zue erosi baitaren nahi bazue Durangoko azokan saldukoa. Behitu. Eta gero, pixka Arantzazura hueltauta, baldakizu zeba dakan horrenbesteko fama oteitzan eskultura handi hori. Olako bat, ez? Polita izatiaz gain bere zera daka. Adibidez, baltzenekin 15 urte pasa zitula eskultura horrek karretera basterrian botata. Bai? Bai. Hori zantza, 1955 urtean Arantzazu intzuen bedeinkatu eta iriki. Eta bertan, oteitzan eskultura Elizak intzun betatu. Ze esate homentzuen eskultura hortan atetzia 14 apostulu eta Elizak esateu 12 ziala. Eta oteitzak esatezun beretzat 14 ziala eta bere kontuati, da batzutan esatezun hori joko traineruan 14 zialako, ze beha hori jotarra da, eta beste batzutan beste historioa kontatzezun. Eta kendintzuen ez hau, ensegan oteitzak izugarrizko mina. Eta orduan zeintzun, bere poesia liburu bat intzun, eta poesia liburu hortan intzitun 14 poesia, bakoitza apostolu batei eskainita. Eta denboakin hori 15 urte pasa ondoren, zeak Arantzazu nahizun eskultura hori berrize bertan jartzia, oteitzan omenian. Baina Elizak ez zuen nahi. Eta azkenian lagazioan 15 urteta geho jartzen, baina oteitza ja horrenbesteko mina sekala ez zula nahi berrize horrateatzi eskultura. Baina azkenian konbentzituta ez dakize, jarri zuen bertan, da hortik handator horrenbesteko fama dakan eskultura hori. Jo, Akimet, eskerrik asko kuriosia kekartziarren, Eta, aparte bai, kontatu ez da txoitxo batek, ibilitzala Arantzazu inguruan dago auzon baten, o... Bai, izan geha Araotzen, Araotz da oinatitika kilometro batzuta dauna, hori dago Arantzazuko kobazulotatika bizpairu kilometro aurrea jarraituta da, herritxi auzo txiki bat oinatikoa. Eta bertan izan gara, bertako txoko ezberdinak erakusten, da zenbait kondaira eta histori kontatzen. Hori utziko izue dindeun erreportaje txiki baten ikusteko beto, eta hor ikusiko zuen nun ibiligan. A ber, ba. Araotz, Arantzazuko baiaran aurkitzen den auzogune bada. Hau oinatikoa da, eta bertan 7 auzo ditugu. Bertako zenbait txoko txiki erakutsiko dizkizuegu. Araotzeko erdialdean aurkitzen gara. Hemen pilotalekua, bolatokia, eskola zarra eta nire atzean San Miguel Eliza ikus genezake. Araotzeko bolatokia oinatiko bolatokirik zaharrena da. Bertan herriko jaietan bolo txapelketa antolatzen da.
Araotz arriskatik ez oso urrun, Jaturaeko amildegian San Elias aitzulua dago. Bertara, aitzar itxatxita doan bidezior batetik iristen da. Zulo handiaren azpian, Andrearen itxe izan zenaren hormak ikusten direnean eta are barrurago Kobazuloa izena duen santuari eskainitako ermita, denbora gelditu egin dela iruditzen zaigu, eta isilik igotzen dira itzuloaren goiko alderaino, ermitaraino, daramaten mailak. Duela ehundaka urte, Kobazulo hau bertako biztanleentzako oso garrantzitsua zen, emakumeen fertilizazioarekin lotua baitzegoen. Gerora kristauek Kobazuloa bereganatu zuten, bertan ermita bat eginez, eta Kobazuloari San Elias deitu zioten. Naiz eta leku kristau bilakatu, haurtzaroarekin lotuta jarraitzen duen leku bat da. Bertara etortzen dira inguruko herritarrak beraien haurren osasuna eskatzera. Gaur egun, Araotz ere Euskal Herriko tokirik garrantzitsuenetariko bada eskalada egiteko. Ermitapean zenbait horma ikus genitzazke eskalatzeko. Ermitatik bera joanez, Oñatiko uraren ibilbidea bukatzen da Jaturabe urtegian. Argi ari zaigu gelditzen Arantzazuk santutegia baino gauza desente gehiago eskutatzen dituela. Kobazuloetara itzuliz, Kobazuloetan biziren biztanle batetaz hitz egingo dugu, Xagusarretaz. Eta horretarako Miren Aldasoroekin hitz egingo dugu. Egunon, Miren? Egunon bai, eskerrik asko gaurko gonbidapenagatik. Bueno, konta iguzu, ze Xagusar mota dauzkagu Euskal Herrian? Bueno, Euskal Herrian 27 xaguzar espezie ditugu, nahiko dibertsuak dira, bai gordelekuaren arabera, zein izatzeko estrategien arabera, eta estrategiak eta erabiltzen dituzten habitaten arabera, eta baita jaten dutenaren arabera, ez. Batzuk Kobazuloetan gordetzen dira, igual horiek ezagunenak izango dira, ez, gure imaginarioan dauzkagunak, baina baita badaude beste batzuk, zuhaitzetako zuloetan gordetzen direnak, beste batzuk arroietako arrakaletan, eta beste batzuk ohitu dira edo probetxu batera diote gizakiari eta hainbat edifiziotan gordetzen dira. Eta, esan beharra dago, orokorrean intsektiboak direla, baina, intsektuen barruan, altxoetatik hasi eta kakalarua honditara janitzakete, espeziera hori aldakorra da. Eta ze garrantzia dauka Euskal Herrian Xagusarra gaur egun? Esan dudan bezala, xaguzarren dibertsitatea handia daukagu Euskal Herrian, eta horregatik zorte handia dugu, ez? Euskal Herriko kokapenak baimentzen du, azkenean klima iparraldean izan ezagun klima epelekoa dela, Europako klimaren antzekoa edo, eta hegoaldea mediterranearragoa, orduan, espezien mediterranearragoak ditugu eta gune epeleagutakoak ere agertzen dira. Eta batzuk daude justo bere banaketaren mugan. Eta, esan bezala intsektiboak direnez, harrapariak dira eta, azkenean bere funtzioa
daukatez, kate trafikoan. Kate trafikoan nahiko maila altuan kokatzen direlako. Eta horri esker intsektuen populazioa kontrolatzen dute. Ta zegoeratan aurkitzen da gaur egun xaguzar Euskal Herrian? Bueno, xaguzarrak, esan dut 27 espezie ditugula Euskal Herrian, horietatik erdia mehatxatuta dago. Eta, imaginatuko duzuen bezala, mehatxu horien jatorria gizakiak iragindako habitaten asaldura, da ez? Eragozpenak, kutsadura, baina bereziki habitat galera, basoen ustiaketarekin zerikusia daukana, baina azkenean lekuak entzen diegu, ez, bere bizilekuak entzen diegu, eta hori da beraien arrisku handiena. Eta, berez, alogatuta mehatxatu bezala, babestuta egon beharko lirakete legez, baina, errealitatea ez da hori, ez. Babes hori paper batean geratzen da, eta benetan, beraien gordelekuak eta ez daude benetan babestuta, eta ez dago espezien kudeaketa planik idatzita. Orduan, mehatxatuta daude, eta gainera ez daukaten nahikoa babes. Bale, eskerrik asko, miren. Eta, Arantzazura itzuliz, jada argi dauko Arantzazu leku ederra dela eta historio eta txoko ederra asko eskutatzen dituen Euskal Herriko txoko badala. Baina, ez bakarrak hori pentsatzen da benak, eta horretarako Arantzazu 36 zentimetro, 5 mende eta herri bat proiektuko zuzendari eta gidoilari Peio Sarazuak hola pentsatzen dau, eta berak zuzendutako dokumentalian aipatzen duzku zela nola 500 urte daramatzaten frantziskotarren historia eta herriarekiko daukaten harremana kontatzen duzku. Goazen trailerra ikustera. Arantzazura igotzen naiz eta amak esaten dik, oin dela 500 urte, amintxe bizi zien frantziskotarrak Xabier. Komunitatean bizitzeak gaur eguneko espiritualitatean dagoen oinarrietako bat. Frantziskotarra izatea, familiari eta aberastasun propio bati uko eginda komunitatean bizitzea, gauza bitxia da, baina autu hori egin duten pertsonari gabe ez da ulertzen, ez Euskal Herria, ez Europa. Nik askotan esaten da, ni frailea eta naiz exotiko xamarra. Zer egiten du honek, fraile izanet. Ni oso eskertuta nago, askotan betxatzen da ni, fraile izan espanintz, bakaso diru pixka dugiko nuke, baina gaur dakoa dan itxaropena, ilusioa, takidana ez nuke eukiko. Izena bera Arantzazu, mintzatzen ezin aspertu. Euskal Herria zure bertsoa kantari dijoak izu.
benetan interesgarria dirudi Peio Sarasuaren proiektu honek. Eta horretarako Peio Sarasu daukagu hemen, egunon Peio? Egunon. Zer moduz, ondo? Ondo. Eskerrik asko. Gustora, emenzuekin. Bai. Konta eguzu Peio, zer hasi izan proiektu hau? Bueno, Arantzazun kokatzen da, logikoki, eta honen sustatzailea izan da Arantzazu Lab. Arantzazu Lab da, lan egiten dute gizarte berrikuntzan, eta Arantzazun daudenez baitere bere funtzioetakoa da Arantzazuko ondarearen berri ematea, jendea gizarteratzen nolabait, eta baitere hori gizarteratzeko sustatzea proiektu berriak, ez? Eta pixkat, bereik ikuste zuten Arantzazun, zuek kontatu dituzuen hainbat gauza, jende askokeri igual ez ditule zauten, eta batez ere fraideen, bertan bizi diren Frantziskotaren testigantza hori jasotzea interesgarria zala, eta horrela abiatu zen, aurren elkarrizketa sakon batzuk, eta gero hortikan sortu da dokumentala. Eta zuri zehoz bereziak eraman dutzu elkarrizketa, proiektu hau sortzera, o baukazuzuk harreman berezirik Arantzazukin? Ni ez nago sorrera horretan, esan bezala Arantzazu Lab zegoen, eta bereik nahi zituzten elkarrizketa sakon batzuk egin Frantziskotarrekin. Orduan kontaktatu zuten Artemanekin, dela, pixate bideoak ekoizten dituna eta enpresa bat, eta bereiek deitu ziaten eri, ez da zerraitikan deitu ziaten, nik lehen hautik Arantzazu lan egin da negoen, 4 urte Arantzazun, ez Fraidekin, baina baian Gandiaga topagunean, ez? Eta Fraideak ere ezagutzen ditu. Orduan, elkarrizketa sakon hauek egiteko ere, behartzan, norbait bereik ezagutzen zituna eta bereik ere konfiantza giro batean egoteko modukoa, ez? Eta, horrela sartu nintzen ni proiektu honetan, ez? Pixkat, ezagutza hori pixkat banuelako, eta, niretzako gauza berria zan hau, ez dut mundu hori ezagutzen, baina oso gustora hasi nintzen, eta horrela izan zen, ez? Orain dela 15 bat urte ezagutzen dut pixka bat Arantzazu, eta hortikan sortu da. Eta ipatuzu elkarrizketa sakon horrek, nolakoa izan da, adibidez, frailiekin elkarrizketa horrek itxea eta berekin berroa itxea? Hasieran bereiek ere esatzen, hau zertarako da, zeingo da honekin, pixkat bat zegoen horrelako zea bat, ez? Eta esaten genien elkarrizketa ingo zala, bereik esate ziaten, ordu erdien nik dana kontatu izuet, eta esaten, goiz oso daukau, eta nola goiz osoa, eta azkenan, bakoitzarekin 3 ordu inguruko elkarrizketak sortu dira, ez? Bakoitzarekin egoten ginen goiz oso bat, edo arratsalde oso bat, ez? Orduan, azkenan 3 ordutan gauza askotaz hitz egiten dezu, ez? Gutxi gora, begenun galdera bateria modukoa prestatuta, gai desberdinetan, gai horiek ere bereiekin adostuta zauden, eta ziren, ez dakit, espiritualtasuna, natura, kultura, artea, euskera, musika, literatura, nolabait, Arantzazuk ekoiztu ditun, eta herriari eman dizkan, egin dizkion ekarpen batzuk ere, bai, pixkat hori da kontatu nahi dena. Orduan, elkarrezetan gai horien inguruan galdetzen genien, eta hori, ordu erdikin nahikoa zute, baina 3 ordut kasu askotan, motz geratu zaigu, bai. Eta, nik izenburu ikusen danian, atentzioa dituz ostan, da, Arantzazu 36 zentimetro 5 mendeta herri bat, 36 zentimetro suposatzot Arantzazuko Ama Virginian eskultura hori daukan tamaina dara, 5 mende hori azelakoan bertan, baina herri bat hori ez dakit zera lotu. Herri bada nolabait dokumentalaren helburuetako bat ere bai, ez? Irudikatzen ditugunen, jendari Fraidei buruz galdetzen diozunen, normalan irudikatuko ditu, otoitzean, konbentu batean, errazoan, dauden pertsona batzuek, beren fedean gatikan, eta religioarekin lotuta, ez? Eta Frantziskotarrek hori egiten dute, baina bereiek bereientzako bere espiritualtasun horren barruan, San Frantziskoren espiritualtasun horretan, anaidia da oso garrantzitsua, ez? Eta anaidia ez dute mugatzen komentura, bereientzako anaidia da bere inguruan dagoen guztia, herri guztia, herritarrak guztia, ez? Horregatik handa herri bat ere bai, ez? Hau da, abia puntua 36 zentimetroko figura bada, Ama Virginiaren figura, leheno kontatu dezu eta nola aurkitu zuten, orain dela 500 urte, eta hori nun dauka bukara, bukara dauka herrian, ez? Eta herriari egin dizkete, ekarpen asko arlo espiritualean,
arlo sozialean eta arlo kulturalean. Eta hori jendeak segurasko ez du ezagutzen. Ez dakit, adibidea daude Euskara Batua, Euskara Batua onartu zen kongresoa Arantzazun egintzan. Eta hori nahiko ezaguna bada, baina beste hainbat ere, ez ditudanak kontatuko, spoilerraz dut egingo, dokumentalan ikusiko ja, baina gauzatu nahiko bitxiek ere, beraiei zor dizkiegu neurri handi batetan. Eta trailerrian bertan ikusten dugu, Xabier Euskitze eta olako Euskal Herri mailako personaje batzuk agertzen diala, horrek erakusten dugu, Euskal Herri mailan zerako garrantzia daukan, Arantzazuk. Claro, esaten dugu, herriarekin eduki dutela lotura handia, eta badaukate oraindik ere, eta dokumentalan agertzen dira beste 8-9 pertsona uste direla, agertzen da Euskitze, Jon Sarasua, Lorea Agirre, ez dakit, Izaskun Andonegi, arlo desberdinetan Euskal Herrian lanean ari dan jendea, eta ari direnak horretan. Hau da, beraiek testigu dira eta baitera elkarlan hori egin dute Fraidekin hainbat arlotan, eta hori kontatzen dute, ez dute historia kontatzen, baizik eta beraiek gizarte herrigintza horretan nola konektatzen diran baitere Frantziskotarren lan horrekin. Esaten duguna, Frantziskotarrak herriarekin lotura handia eduki dute, dokumentalan ere nolabait hori isladatu ere nahi genuen, ez bakarrikan Frantziskotarren hitzak, baizik eta herriari egin diotere ekarpena, herritarren eskutikan ere kontatzea hori nola izan da, nola bizitu dan. Eta zuretako pixka personala behar da, zelako esperientzia izan da Arantzazuko dokumentala aurreratzea? Niretzako aurrenengoa izaten susto handi bat. Esan ziatenean aurrera elkarrez eta sakon batzuk egin behar dira, ezagutzen dituzu, konfiantza giroa sortu ezakezu, eta niretzako ardura handi zartzen hon, ondarein material hori jasotzea, nien ez kazetaria, ez dut ikizorlakorik egin, eta esaten nik ez dut hori egiteko gaitasuna, eta ongo da beste norbait, baina balietsi zuten konfiantza hori eukitzea, ez da horren ardurakin, da gero esatzen gidoi bat egitea, eta nik ere ez nun gidoi bat egin, esan behar da, 25 ordu genituela grabatuak elkarrizketakin, inguru horretan, hori ordu betera gestea berriro da, zer jartzen duzu eta zer kentzen duzu, ez? Eta orduan, hasieran ardura hori sentitu, baina gero niretzako izugarrizko oparia izatea. Esaten dut, gozatu dut asko, ikasi dut asko, Frantziskotarrekin esan da bezala leheno harremana nu, baino gai hauetaz ez nuen hitz egin, beti ikasten da hor zerbait, ez? Gaur zuekin ere hainbat detaile ez nitunak ezagutzen eta zuek kontatu dituzu eta horrera ikasi dut, ez? Orduan, ezak opari bat izan da alde hortatik, ez? Eta eskertu barra dut, ez dakit hori den momentua, baina Frantziskotarrei ere batetikan komentuko ateak irikitzeagatikan, eta baita ere beraiek irikitzeagatikan, ez? Nik uste bukatu dutela Frantziskotarren, Otaizaren apostolak bezala ustuta daudela, haiekin ere berdina egin dut, ez? Frantziskotar batek esatezian, olako konfesio luzeak ez dizkit inork egin, ez? Eta nik uste hain komentura agertzen ezean desagertu iten dela, beldurrez olako bat, ez? Opari bat, eta oso eskertua nago aukera aukidetelako, bai. Eta, nun ikusi izango dokumentala? Lehengo astean Zinebin ja eman zuten lehenengo emanaldia, baina, orkezpen ofiziala edo estreno instituzionala nolabait izango da 28an Arantzazun, izango da itxian nolabait, Arantzazu inguruko jendearentzako, parte hartu dutenentzako, esango genuke. Eta gero ja, abenduaren ustez 6an izango dela, Durangoko azokan, irudienean egongo da. Eta hortikan aurrera gustatuko litzaiguke, ahalik eta leku gehienetan ikustea, hor, gero distribuzioa hori beharko dute, koiztu dutenak eta niri gustatuko litzaidekena da, herriarentzako egia dago, lehen esan dugu herri bat, eta beraiek ere ikustea beste irudi bat, Arantzazu ezagutzen dutenak, segurazko gauza berri askorik ez dute aurkituko, baina ezagutzen ez duen jendearentzako aukera balin bada beste ikuspegi batekin ikusteko eta bertara joateko gogoa sentitzen badute, nahi duten tokian, gu prest gaude dokumentala ikustarazteko. Plazer bat izan da, Peio, eskerrik asko, hemen gurekin izatearen, eta zue eskerrik asko gurekin egotearen beste behin, eta hurrengo aztian hemen izango gatz, gure txoko txiki hontan, beste Euskal Herriko txoko bat erakusten. Eskerrik asko, hurrengo arte.